hogei urtetik edo hortik, hogei urte edo dire sortu zala parkea. Uste dut parkea ba, importantea darla, parkeak egitea, ba, dauzelako horre, banik esan nuke landaretan da animalietan, ba, bueno, ba, saiek eta bar da, bueno, ba, eta beste batzuk, ba, oso urriek direnak eta ba, importantze meni auki dau. Horrek neurri batzuk ekarriko Bai, ebasan, bai, ba... deko, ba, purbet, ba, konservazinorako importante ezin de, baina ni bestalde batetik ikusten dugu gorbeie lehen baino zapaldu hau. Zaten bat ergo, ba, lehenko zapaten pasan nintzen, ez gorbeietik, baina hi ondotik. Eta han, higadura zelan, urek eta zelan mugidu zen, bakar zapaldu indugu bedarra. Bedarren hortik, hasten da, ba, lurretik, lurretik hori, ba, bajatan lurrek, eta kanal batzuk eta indidez. Bueno, hori da, papa hau erran zergea batzutan. Bizkaian bost gara parkean hau zenok. Areatza da hirugarrena, Orozko da zen, Orozko da importante da, zen hori be importantea, gero Areatza da. Eta gero zati txiki hauak Arteaga Zeberio. Eta Araba partetik hiru dire, udalerri handiak dire, Zigoitia, Zuia eta Urkabustaitz.